Zinegotien botoen gehiengo osoa lortuz gero, zazpi, alkate aldarrikatzen da, zenbaketaren emaitza ikusita, EAJ PNV zerrenda burua den ikusten horrek jauna. Alkate hautetsi da gehiengo osoa. Aurretik izan ditugun EAJ-ko alkateen eta zinegotzien altueran egotea espero dut. Eskerrik asko zuei guztioi. Gaurko honetan ez ditut nire lagunak astu nahi. Beti egoten baitira nire ondoan, irribarre batekin, humore honez, animo altzatzeko nire egunik honenetako bat ez dudanean. Cuando uno no tiene un buen día, ahí están. Cuando uno tiene un buen día, ahí están. Cuando por el contrario tengo mal día, ahí están también. Siempre están. Y gracias a eso uno sigue motivado, con ganas y con fuerza para seguir desempeñando este trabajo que es tan exigente. Eskerrik asko a toda mi familia, pero por supuesto a Ama, a Iune, a Paule y a Mare. Asko dira zuekin ez nagoen momentua. Mare gure alaba metiez arduratzen den orduan, inoiz arpegin txarri gabe. Zugatik ez balitz, zure ulermanegatik ez balitz, ni ez nintzateke hemen ezerita egon. Un breve pero sentido recuerdo al para mí gran ausente hoy aquí. Eskerrik asko baita. Por haberme transmitido muchos de los valores que represento o que al menos procuro representar. Por último, quiero acabar mi intervención, al igual que lo hice cuando tomé posesión por primera vez como alcalde, diciendo que me siento muy orgulloso de mi familia y amigos y amigas, que me siento muy orgulloso de mi partido, el PNV, que me siento muy orgulloso de ser de Hugo Miravalles, así como de sus vecinos y vecinas, y por supuesto me siento realmente orgulloso de ser su alcalde. Hugo tarra esateaz guzti zara. Eskerrik asko, Hugo. Euskal Herria Bilduk oposizioa eraikitzailea eta irekia izanaz Ugaotarrekin batera herri honen alde egiten jarraitu nahi du. Euskal Herria Bilduk gure herrian ireki den ziklo politiko berria bururaino eramateko lan egingo du. Ugaon zein nazio maila. Lau zutabe nagusitan zehaztuko dugu gure ekarpena. Lehenik, Ugaoko udala herritarrena izatea nahi dugu. Aurreko lau urteetan egin dugun moduan parte hartzeari bideak irekiz. Herritarren eta herri eragileen parte hartzea sustatzen jarraituko dugu. Bigarrenik, instituzioen gardentasuna aldarrikatu eta gauzatuko dugu. Helburu hori duten eragile zein alderdiekin bat eginez. Beste batetik, krisiaren ondorioei aurre egiten jarraituko dugu. Euskal Herritar guztien eskubide sozialak ditugu lehentasun. Horregatik, Euskal Herria Bildurentzat Ugaoko herritar guztien ongizateak instituzio ororen politika publikoen erdigunea izan behar du. Gutxien dutenen aldeko jarduna izango da gurea. Murrizketa sozialei aurre egin eta bizitza duin baterako pertsona orok behar dituen baldintzak borrokatuz. Azkenik, erabakitzeko eskubidearen aldeko lanean akordio ahalik eta zabalenak bilatuko ditugu. Erakundean zein Ugaoko eragileekin. Euskal Herriaren etorkizuna Euskal Herritarron eskuetan egon dadin. Beraz, helburu hauen lorpenerako bidean gure konpromisoa irmoa da.